Bueno, ni gari Aranbarri naiz, artisti naiz, eta 5 urte dauzke da askoitarra naiz. Hemen daketena Koldo Mitxelenan da tentsioak eta beste pasai emozionalak erakusketie, izen dela nire lehenengo erakusketa individuala, eta da Gipuzkoako Foru Aldundixetik sari bat eman ziben, Gile Zarixe eta honen aritik atea dan erakusketie. Eta da nire azkenengo 2 urtin endetan lan ozun laburpen edo konklusio moroko bat. Bueno, hori esan detan bezala, nire lehenengo erakusketa individuala, pixke jasotzena azkenengo urtetan indeten lana, eta esango nuke dela bai hasiera baten bukaerie, nola bat ezateko hori. Azkenengo urtetan ibili nire praktiki zertan oinarritu dan jasotzen erakusketa bat, eta baiten nire interes garrantzitsunak jasotzena, bideoe, instalazio dela instalazioan oinarritzen egin nahizela, eta hori. Eta momentu honetan interesatzen zazkiten gaxek, afektun da harremantzien ingurun dizenak. Erakusketie da tentzixuei eta afektuei buruzkue. Tentzixu ulertute azkenin gure inguruko pertsonakin o beste pertsonakin nola sozializatze den, bai pertsona hauekin, bai objetukin, eta azkenin gure ingurun dauden mundukin da objetu denakin. Eta horri buruz da, harremantzea nola ematean, eta bai fizikoki eta emozionalki nola gauzatzean. Eta erakusketan erakustetena da bai objetu, bai marrazkixek, telakin indeko piezak eta bideoek. Eta azkenin, harremantzea honi buruzko hausnarketa bat, ikusike batez oinarritzen ez gesualidadin, hau da, nola beste pertsona bat desiratze honin, maitatze honin, beste pertsona batekin nola bateko harremana dake honin, nola erakuste deun fizikoki. Hori zentzan hasi ere, hortiken hasileko hausnarketa bat da. Artisten prekaridaden kontuek gai oso luzi da, nire aldetik esan nik zuertioketela saria eman ziberako, hau zehola irikitxe Gipuzkoko gaze da ezain gaze guzti zentzan, baina generalitzatea sorte kontu handixe, eta baina egixe da mundo oso komplikau da baike giro sozial oso komplikau dela, privilegio asko daudela, eta hori komplikau dela sozioekonomikoki, nola mantendu artiste bezala, nola azkenin konpagino berezun beste lan batzukin, eta hori, esan detela azkenin artistizitik bai zaila dela, zaila da ontaz bizitzie batez. Azkenin artistizitik eskatzea izulako denbora handixe jartzie dozerak eken, daialixo eta presentatzen, inaugurazio eta juten, beste artista batzukin sozializatzen da zagutzen, da berdezula leku bat eta denbora bat zure praktikan jarduteko. Honek azkenin denbora asko ezegitzea izu. Eta gertatzeana da, denbora hori eta leku hori ukitzeko diru berdala, eta gixenetan artistei isek gixenak o gixenak esango nuke. Azkenin konpaginatza dela beste lan batzukin, eta azkenin egun batek otala gordu dazkela, eta ezenik ezula izen artisti otala gorduz, bestela ez dakezulako bizitzeko beste moduik. Eta ontsa bertan gozek dauden bezala, ezin deula honeatik bakarri bizi. Eta aurrea behire, gustako ziten ontan zeditzi ez, azkenin hori gustatzen zatena da, zazune da hori mateitena. Hori epeluzea behire, beste erakusketak ekie, eta beste erakusketa individual bat ekie, eta epelagurrin, nahiko nuke pixket. Erakusketa ontan iriki dituten ikerketa lerrukin segitzie, eta aldan egin nire jardun profesionalakin segitzie.